Hemen gaude Iruñan, euskaraz bizitzeko behar den dena, lortzeko eta aldarrikatzeko. Guztion artean egingo dugu. Hemen gaude, hemen gira. Mila gauza egin daitezke ez. Janazgunea elikatzen jarraitu, dut horretarako ezinbestekoa dela jendeak, euskaltzaleak, ezain euskaltzaleak, erdaldunak baina euskaltzaleak direnak. Ez ezaguna baldin bada, lehenengo eta behin egunon. Aukera behar dugu, gero autua inalizetako eta erabilalizetako beraz. Hauze emoteko ordu da. Pentsatzen ditugunak, baino gazte gehiago daudela euskararen alde egiten dutenak eta antolatuak daudenak. Gaur hemen danok gare, baina bihartik aurrera zer? Gauden tokitik danok daukagu zer egina, eta horretarako. Zuberoatik, Nafarroa beretik, Lapurditik, Gipuzkoatik, Arabatik, Bizkaitik, Nafarroa garai guztitik, euskararen lurralde osotik. Eskerrik asko etorri zareten euskaltzale guztiei. Euskara